Argia ikastola Fonteiasen kokatua dago, Tutera alboan, herriberako ikastola da. Ikasleak 10 herri ezberdinetatik jasotzen ditugu. Urte batekin hasten dira, nahi izatekotan, eta 16 urtera arte ditugu, DBH lau bukatu arte, guztira, 180 ikasle inguru ditugu. Ikastola den heinean, Nafarroako ikastolen elkartearen barruan gaude, eta Euskal Herriko ikastolen kooperatibaren barruan, eta gurea ere, Argia ikastola kooperatiba txiki bada. Gurasoak, aitak eta amak kooperatibistak dira. Eskubideak dituzte, eta haiek erabakitzen dute nondik norakoak ikastola honen etorkizunean. Argia ikastola sortu zen 84an. 5 familia ikusi zuten ez zutela aukerarik euskaraz ikasteko, bere seme-alabek euskaraz ikasteko. Esaten dute Nafarroako zonalde ez euskaldunean gaudela, eta beraz, eskubide gutxiago ditugu euskaraz ikasteko eta gerora ere euskaraz bizitzeko. Horren kontra edo jaio zen gure ikastola beste ikastola batzuen artean. Txak Planet da programazio hizkuntzan hasteko aukera bat, proiektu bat. Ikaslei oso egokitua gainera. Irisgarritasun handiko modu batean, bideoen bidez, historiotxoen bidez, telesail moduko baten bidez, ikasleak engantzatu eta gainera programazioa ikasteko. Proiektu bat da Txak Planet, Malagako Unibertsitateak martxan jarri duena, eta berez da, modulo batzuen bitartez, programazio hizkuntza hori ikasteko plataforma bat. Aurten, 13-14 urteko ikasleak ditugu, Txak Planet proiektuan sartuta, hau da, DBH biko ikasleak dira. Lehen urtean, Txak Planet batekin hizkuntza asko sinpleagoa zen, eta aldiz aurten, beraiek idatzi behar dute gehiago, eta ja, benetazko hizkuntza, hau da, JavaScript programazio hizkuntza. Astero egiten dugu modulo bat, edo bi, pantaila batean azaltzen zaizkigu, lauki zuzen bat bezala karratutxoz josita eta robot bat, eta robot horrek egin behar ditu askoin batzuk topatu, eta askoin horiek jateko edo hartzeko, agindu batzuk eman behar dizkiogu. Eta hasieran, lehenengoko ariketak badira berak programak ematen dizkizu, nola izango ereduak ematen dizkizu. Eta pixkanaka gero sartzen dizkizu beste ariketa batzuk, eredu horiek akats batzuekin. Orduan, ikaslea joan behar dira akats horiek topatzen. Eta azkenik, hirugarren fase bat bezala da, beraiek egin behar dutena da guztiz agindu horiek sortu. Eta horrela, juten gera astez-aste, pixkat maila zigotzen, pixkat komplikatzen, robotorren ibilbideak eta egin beharrekoak, pixkat komplikatzen. Eta horrela juten dira, era natural batean ikasten. Orain gaude JavaScriptekin eta gero Toybox skriptekin edo zerbait horrela egon ginen. Oraina egiten ari garena da zailagoa, gure adinerentzako da gudeari... Egokitutagoa gure adinarentzat. Ze bestea zen ere lehatzeko entzako eta hori orduan zen errezagoa. Adibidez, bukleak egiteko for egiten dugu eta bertan egiten dugu agindu bat, i berdin 0 eta hor da robota dagoen tokian. Eta gero hortik beste agindu batzu jartzen duzu mugitzeko. Nora joan barga. Eta aginduak gehienetan dira up, down, left, right, ingelesez gora eta horrela. Eta hori egiten dugu. Programa honek laguntzen diguna da
logika hori ere, ez, programazioko logika lantzen. Hau da, logika matematikoa da azkenean, naiz eta beraien bizitzan askok eta askok ez duten, ez, arlo hau ikutuko edo ez da beraien interesekoa izango, bai laguntzen digu beste lanketa mota batzuk egiten, ez? Hortan trebatzea garrantzitsua dela iruditzen zaigu. Gainera, badakigu ez dela berdina gauza berri bat 12 edo 16 urtekin ikastea edo txikitatik ikastea, bai? Beti ere egokitua, baina txikitatik ikasten bagara, errezagoa izango da gero ikasketa nagusiagoa zarenean. Teknologia singuratuta gaude eta beharrezkoa daukagu, orduan gauza askotarako erabiltzen da eta bai, nire ustez, bai beharrezkoa da eta asko erabiltzen da. Adibidez, kotxe batean ez dakit ziur erabiltzen den, baina zerbaitetarako bai erabiliko da, ez? Suposatzen dut. Hau da, berezan informatikak erabiltzen duten gauzak gero ere erabiltzeko. Nik uste dut logika ere, logika garatzea laguntzen duela, eta gero ere daude lanbide asko behar duguna hau. Hizkuntza hau, programatzeko hizkuntza hau. Agian noizbaitean adibidez zerbait programatu behar dugulako edo orain makinak iaia lan guztietarako erabiltzen dira, eta orduan lan batean eskatzen badigute programatzeko gure lana egin behar duena, horrela dakigu egiten. Eta ere logika lantzeko. Zibersegurtasuna landu beharra dago. Teknologia lantzen duzun bezala, horrek arrisku asko ekarriko ditu. Eta arrisku horiek topatzen dituztenean beraiek baliabideak behar dituzte. Saiatu gara batzutan tekniko bat ekartzen, beraien ohiko egoerak aztertzen ditugulako. Eta agian irakasleekin edo familiarekin batzuk beldurra edo konfiantza falta izaten dute. Beti, saiatzen gara bere gertuko adibideak jartzen, adibidez Instagram edo WhatsApp edo horrelako plataformetan ez ezagun bat topatzean zenolako jarrerak izan beharko zenituzke ez. Zuhurtziaz jokatu, fidagarria den edo ez aztertu, horrelako gauzak. Eta orduan eramaten dira adibide zehatzak, eta batzutan igual egoera errealak, ez? Pertsona honi hau gertatu zitzaion. Haiek ere ikus dezaten bere adineko pertsonei ere horrelako gauzak gertatzen altzaiela. Azkenean, hau teknologia badua bere abiaduran eta ezin dugu ere beste aldera begiratu. Hau da, mundu teknologiko baten bizi gera eta behintzat horren ezagutza ere edukitzea nahi dugu gure ikasleak. Ezin dugu ahaztu papera, ezin dugu ahaztu zirriborroa, ezin dugu ahaztu liburua, baina nik uste dut bilatu behar dela teknologia eta analogikoaren arteko oreka.